Diapositiba baten bideo bat txertatu nahi baldin badugu, hainbat aukera ditu. Baina aukerarik egokiena eta gehienetan edo errezago funtzionatzen duenak, txertatu bideoa litzateke. Horretarako egin behar dugun lehenengo gauza, gure karpetan bideo hori sartzea izango da. Nik proba karpetan bideo hori txertatu dut. Momentuz berdin zaigu zein den formatua. Beraz, txertatu bideoa eta nire karpetara jo beharko dut. Proba. Artxibo fitxategi guztiak eta hementxe dago. Aukeratu eta txertatu egingo dut. Ikusteko, playri eman, eta listo. FLV formatuarekin erresago dabil. Hau da, flash formatuarekin. Beste formatuetan, topa dezakegun arazoa da, bideoa txertatu duta dagoela, baina ezin degula ikusi. Bai? Arazoiek konpontzeko egokiena da, bideo bat txertatzen dugun bakoitzean, informaziora jo, eta optimizatu bateragarritasuna aukeratu. Horri sakatuzkero, bateratu egiten du. Eta ez du inporta zein formatutan dagoen. Eta ez du inporta zein ordenagailutan gauden. Hau da, PowerPointak berak, edozin dela ere ordenagailua, edozin dela ere formatua, erreproduzitu egingo du. Burututa. Dagoeneko bateragarria da. Itxi, eta dagoeneko gorde egin dezakegu, eta bateragarria izango da edozein ordenagailutan.